Jande, urte osoan hemen Euskal Herrian garaipenik lortu gabe egon ostean, 2 egunetan 2 garaipen, eta garaipen onak, txerrenduari indartsuenen aurrean, eta lasterketa gogorretan irabazi duzu. Nola jundaga gaurkoa? Konfiantza handi bat nuen, abitibitko itzulia eta gero. Orduan, bi lasterketak irabazi ditut eta biziki kontent naiz. Gaurkoan iesaldiak aurrera egin du eta zuk atzetik reakzionatu behar izan duzu? Hiruak ziren iesaldian eta gero lepoan joan naiz bakarrik eta kasik gainean hiruekin nintzen. Eta gero alimko biak ziren orduan piskat komplikatua zen bakarrik izatea, baina lortu dut eta sprintan irabazi dut. Badirudi, oraintxe bertan, inorrek ezin dezula gain hartu, ez munduko kopan, ez da ere Euskal Herriko lasterketetan. Biziki kontent naiz, forma handi batean naiz, eta espero munduko txapelketan pistan forma oino bekiago bat izanen dut. Beraz, orain zu Txinara begira zaude? Bihar Frantziako selekzioarekin konzentrazioan izanen naiz, eta agorrila guzien konzentrazioetan izanen naiz preparatzeko. Zorionak eta zortean Txinan. Mila esker.